Ia burrak biltzean, karabana ez da laguntzea, baizik da exigitzea. Karabana ez da laguntzea, baizik da exigitzea. Ango baldintzak, ango gatazka, alda daitezen bederen. Hau bidalita ardura gabe ezin gelditu da zeren. Gaurko indarrak ezin du izan bihar goizeko atxeden. Karabana bat itxaropenez bete dizuegu hemen. Ordoa mezu positibo da, ea bueltan etortzen den. Ordoa mezu positibo da.